gaurkoan atzerritartasun bulegoaren aurrean bildu gara mugimendu feminista eta mugimendu antirrazistako kideok, mugimendu feministak aurreko urteko ekainan iragarri zuen azaroaren 30aren grebaren harira, guretzako gaur egungo zaintza sisteman pixu berezia eta salaketa merezi duten espazio desberdinetan. Euskal Herriko lau hiriburuetan egingo dira ekimenak eta hemen Nafarroan atzerritartasun bulegoan egin dugu. Uste dugulako Estatu Espainoleko eta Europar Batasuneko migrazio politikak ondorio esanguratsuak dituztela egungo zaintza sisteman, ez? Arresi bat edo muro bat irudikatu nahi izan dugu eta bertan zaintza langileek sostengatzen dituzten eta pairatzen dituzten esplotazio eta prekarizazio guztiak marraztunai izan ditugu. Bereziki dei egiteko Euskal Gizarte osoari azararen 30ean burutuko den greba feminista orokorrean parte hartzeko atzerritartasun legearen kontra eta zaintza eskubide kolektiboaren alde. Gainera ekintza hau lotu nahi dugu mugimendu antirrazistak bihar arratsaldeko 7etan Baluarteko plazan deitu duen kontzentrarekin, gaur eta bihar Frontex agentzia, Europar agentzia bilduko da Baluarten. Salatu nahi ditugu Europar Batasuneko migrazio politikek suposatzen dituzten heriotza guztiak bai Mediterraneoan, baina bai Europako beste frontera guztietan.